Elektra regadio zentral mini hidraulikoa martxan jarri zen 1918an, udalaren eta ureztatzaileen arteko proiektu bat izanik. Bai, 1918tik aurrera, zentral hori ekoizten zuen energia elektrikoa erabiltzen zen herria hornitzeko, eta zerbait soberan bazegoen, ba, herriko industriei hornitzen zitzaien. Hau, 1980ko hamarkadan, ba, olatu privatizatzaile horrekin deuseztatu zen, abandonatu zen, eta orain 40 urte darama abandonaturik. Guk 2014ean sortu genuen tokiko garapenerako talde bat, talde horretan burutazio bat egin genuen, ba, nola garatu genezaken gure herria, gure herretik, gure eskuetan dugun errekursoekin. Horrela ikusi genuen, ba, zentral elektriko, hidroelektriko hau, ba, zela errekurso oso garrantzitsu bat eraldaketa energetiko bat sustatzeko, eta eraldaketa energetiko horren arira, eraldaketa sozial bat sustatzeko ere. Duela urte batzuk sartu nintzen energia gararen taldean, eta han gaude ingenieroak eta arkitektoak. Eguzki plakekin eta zentral elektrikoarekin 46%-an aurrezten dugu. Jarri genituen bi teknologia ezberdinak, alde batetik zentral hidroelektrika produzitzen du neguan, eta eguzki plakekin udan. Orduan, biltzen dira bi energiak, eta lortzen dugu zerbait konstantea. Ez dut ahaztu nahi gure helburua ez dela bakarrik energetiko. Energia bada aitzaki bat transformazio edo eraldaketa sozial bat sustatzeko. Horregatik, proiektuaren barnean, ba, kontutan hartzen da, adibidez, frontoiaren teilatua aldatzea, hor instalazio fotovoltaiko bat jartzea, baita zentrala berreskuratzea eta bi ekoizpen puntu hauek mikrosare baten bidez batzea eta herriko udal kontsumoak hornitzea. Gure helburuetako bat bada burujabeak izatea energetikoki batez ere, baina baita sozialki, ez? Gure auzoa burujabetza, parte hartzea eta demokraziaren auzoa da. Agertzera eman nahi duguna da herri gisa eta herritarrek modu kolektiboan, ez? Ba, burujabetza gauzatzeko, parte hartzerako eta demokrazia beresku hartzeko garatu behar dituzten prozesuak. Egungo jendarte eredua irauli nahi badugu, ez? Gure eskutan badago iraulketa hori gauzatzea eta hori pasatzen da, pues, bai herritar bakoitza modu individualean zein modu kolektiboan alduntzetik eta burujabetza eta parte hartzea, ba, bere esku hartzetik, ez. Jendeak iaz du bakarrik interruptoreari emango eta energia eta gero ordainduko du faktura, baizik eta ikusiko du bere herrian produzitzen ari dela, bera erabiltzen ari den energia. Ez dela ekarri behar, ez dakit, atxerritik edo makrozentral batetik. Eta horrekin gu nahi duguna da, baita ere herritar mailan burujabeak izatea, ez? Ba, plaka bat jartzea eta horrela, ba, transformaketa energetiko eta sozial horri sustatzea.